baina ez dakizilik egoten. Aztu konta idazu. Jakin iduzu ziren trukua? Bai, ez noski. Ba, trukua da? Zein, esan. Ez dagoela trukorik. Eta zerare. Baina zentarako jakin nahi duzu nola egiten den. Zuk disfrutatu sorpresarekin eta kitxo. Nik egitu nahi ditut beti zergati eta nola guztiak. Nire aita dioenez buru zientifikoa daukat. Ez daukat erremediorik. Berriro egingo dut. Eta zuk gauza bera egin buru zientifiko horrek. Konforme. Ari zati bat hartu. Ari zati bat hartu. Pusketatan hau. Hartu pusketa guztiak. Bat izan ezin. Eta bildu bolatxo batean. Bolatxo batean. Utsi bolatxoa horekan. Utz egin. Eta izazian gozorik daukazu berriro. Egingo duzu beriz, baina mantxoago. Bestean egingo dizu, musika hori zure alda. Ez, nire lengusu markelena. Ondo, begiaz barretaz. Ni